Escucha. Nork esango zion jon txikiari, ametsa beteko zaizu. Zalan handia eginta gero, onaino iritsi da aizu. Mutiko altua eta humila, lehiakor eta trebea, txikitako malaletxe hori, bihurtu du bertutea. Bide erraza ez izan arren, hortxe jarraitu zenuen. Oztopo guzti hoien gainetik, inor zalantzik ez zuen. Gu elkarrekin hasi ginen, bizitzan eta pilotan. Anaia gaztea izan arren, eredu zaitutako. Gaurko egunean antzeuden, finalean diamatxi, bata hortxe bertan izan duzu, ez dizu egin eskutsik. Naiz eta ikusi ezin dugun, hortxe gonda bestean. Dagoen lekutik dagoela, lortu duzu indartzea. Basaburua bete dugu gaur, hori bai meritu handia. Begia pixkat guzti zaizkizu, izango tela alergia. Gaurko eguna zuregatik da, ospatu behar bezala. Zutaz arro gauden guztiak,